Trebiñutik Donostiarako bidean edo Klada Palautik Santxerakoan beste urte betez hementxe bildu gara euskalakariak. Bai, gu guztiak euskalakariak garelako. Euskalakariak gara goizero lankidei egunon esanez agurtzen diegunean. Euskalakariak gara ere maite ditugun pertsonei maite zaitut esaten diegunean. Euskalakariak gara baita ere, euskara eskoletan nola esaten da euskaraz galdetzen dugunean. Euskalakariak gara ere bai, gure mintzalagunari eskerrik asko esaten diogunean. Euskaraz arrasarretzen garenean, euskaraz ligatzen dugunean, euskaraz amesten dugunean, euskaraz kantatzen dugunean, eta euskaraz maitatu, ikasi eta ari garenean ere euskalakariak gara. Ni euskalakaria naizelako, zu ere euskalakaria zarelako, hura ere euskalakaria delako, eta gu guztiok euskalakariak garelako.